Gaurko elkarrizketan aurpegi ezagun bat dugu, Larraitz Amadoz. Euskaltzaleen topagunetik etorri da, Euskaraldia 11 euskaraz ekimenean parte hartu nahi duten herrientzat izen ematepea ireki baitute eta Larraitzek behar dugun informazio guztia emango digu. Arratsaldeon, Larraitz. Berdin, Ainhoa. Zer modu zaude? Ongi pixka bat arraro oraintxe bertan normalean zure lekuan egoten nintzelako eta gaurkoan justo bestaldean nago normalean galderak egitea erantzuta baina erresago izaten da, baina bueno. Saiatuko naiz alik eta hobekien egiten. Esperientzia berri bat. Bai, noski baiet. Bai. Beti dago lehendabiziko aldi bat, ez? Bai, hori da. Bueno, konta iguzu ze, orain dela 2 hilabete zure lankide bat hemen egon zen, Arrate, eta proiektu honi buruzko informazioa eman zigun, baina konta iguzu zertan datzan Euskaraldia 11 euskaraz. Bueno, Euskaraldia aurrekoan Arratek komentatu zuen moduan, 2018an eginen den 11 euskaraz dinamika izanen da, azaroaren 23an barkatu. Hasi eta abenduaren 3an bukatuko da, nazioarteko euskararen egunean, 11 euskaraz hitz egiteko proposamena egiten dugu topagunetik, eta hortxe 2 figura desberdin sortu ditugu, elkarren artean ezagutu ahal izateko, jakiteko nor den euskalduna, norrez, izan ere askotan kalean pertsona askorekin hitz egiten dugu eta ez dakigu euskaldunak diren ala ez. Eta honek emanen du aukera hori jakin ahal izateko eta batez ere euskararen erabilera hori bultzatzeko helburu nagusia du dinamika honek. Bai, euskara ezagutzea azkenean jende asko ezagutzen duelako, baina erabili beste gauza bat da, ez? Bai, hori da agian ikusten den gabezi garrantzitsuetako bat, azken finean geroz eta euskaldun kopuru handiagoa daukago gure gizartean orokorrean, ez? Baina gero ikusten da erabileran hutsune handi bate daukagula jende askok ez duelako euskara erabiltzen eta orduan hor eragin nahi da, ez? Euskara baldin badakizu zergatik ez duzu hitz eginen dakien pertsona batekin, hori da proposatzen duguna. Orduan ekimen hau euskaldunentzat izango da? Bai, batez ere, lehenik eta ben gutxienez euskara ulertu behar da, dinamikan parte hartu ahal izateko, azken finean komunikazio hori ez eteteko, eta 2 figura horien bidez, bai ahobizi eta bai belarri presten bidez, euskarazko komunikazio hori areagotzea espero dugu. 2 profil bezalakoak izango dira, ez? Bai, 16 urtetik gorako pertsonentzat zuzendutako dinamika izanen da, honekin ez dugu esan nahi aurrak alde batera utziko ditugunik, izan ere beste proiektu bat honekin egingarria dena ere lantzen ari dira, beste erakunde batzuetatik haur eta gazteekin lan egiten dutenak, ez? Izan ere, Nafarroan eta Euskal Herri osoan haur eta gazte pila bat daudelako euskaldunak direnak, baina batez ere hori 16 urtetik gorako pertsonei zuzenduko zaie dinamika hau, eta 2 figura horien bidez, ahobizi eta belarri prestak. Ahobiziak izanen gara, bai bidezu eta ni, euskara hitz egiteko gaitasuna dugunak, berdin da maila, esan nahi dut, ez da derrigorrezkoa sekulako euskara maila izatea, baina bai hitz egitea, ez ezagun bati lehenengo hitza euskaraz eginen diogu, eta hori pixkat izanen da ahobiziaren figura. Eta belarri prestaren kasuan adibidez, gutxienez euskara ulertu behar du, eta gero ahobizi horrekin hitz egiten dagoenean, berak hartu dezake erabakia euskaraz ala gazteleraz erantzun ahal izateko. Agian hitz batzuk euskaraz esan ditzake, elkarrizketa eta asko zer sakonagoa denean, eta oso guztetzen gazteleraz erantzun dezake, baina euskarazko komunikazio hori oztopatu gabe. Hori esan dira proposatzen. Eta bideoiek berizteko egiren batan dago? Bai, hori izan da, berezitasun bat dinamika honen barruan, izan ere azaroaren 23 abenduaren dira, txapa batzuk banatuko dira, oso logo politekin nago batekin eta belani batekin, bereziki gainera dinamika honetarako sortuak izan direnak, eta herritarrek izen ematen dutenean, belarri prest ala ahobizi izateko, txapa hori bero
berokian jantziko dugu, izan ere momentu horretan hotza egiten du, beraz kalean txapa hori berokian jarri eta ja jakinen duzun horrekin dut egiten duzun, ala audizio horrekin, beraz identifikatu dezakezu norbait, ez bestela batzuetan harritu egiten gara, zaldena da, eta ja txapa hori bat emoduzu, jende asko etortzea gurekin. Herri ezberdinetan egon zarete orduan? Bai, Nafarroaren kasuan, ni Nafarroako sustatzailea naiz eta orain arte aurkezpenak egiten ari gara, hau da, Euskaraldia zer den, nola egin behar den, zertarako egin behar dugun, euskararen erabilera hori bultzatzeko, hori baita daukagun helburu nagusia, inertzia horiek apurtzea, ohiturak apurtzea, zeren ohitura asko dugu bagian gaztelerara jotzeko euskaldunak bakarrik garen taldeetan. Eta horren arira Nafarroan hainbat herritan aurkezpenak egin ditugu dagoeneko, euskara teknikariekin harreman zuzena izan da eta udalarekin ere kasu gehienetan. Orain arte Erronkarin, Zaraitzun, Zubirin, zutin joraztu nahi, Burlatan, Barainainen, Arangurenen egondu gara, aurkezpen horiek egiten, eta pixkat denetarik gerturatu dira euskara zinegotziak, udaleko euskaldunak diren zinegotziak, herritarrak besterik gabe interesa dutenak, eragileak, guraso elkarteak, euskara elkarteak, guztiontzako irekia den aurkezpena da eta edozein etorri daiteke. Eta hemendik aurrera, gure lana da ahalik eta herri gehienetara iristea, honen berri ematea, eta hitzorduak jarrita ditugu, Lizondo, Bortziri, Galarreko Zendea, Tarrabia, Uharte, Lizarra, Tafaia, Ultzama, Sakana, esan nahi dut Iruñerria, Iruña, leku guztietara iritsi nahi dugu, baita herriberara ere, baina kontziente izan da, euskaldun gutxiago daudela. Hori ere, euskararen erabilera edo ezagutza, azkenean ezberdina da Euskal Herri osoan, hori kontutan hartzen da? Kontutan hartzen da, egingarriagoa dela euskaldun gehiago dauden lekuetan. Hau da, dinamikak eskatzen duen gauzari garrantzitsuena da, gutxienez euskara jakitea. Beraz, horren ondorioz, eskatzen duena da, ahalik eta euskaldun gehien dauden lekuetan, egingarriagoa dela, erresagoa da Nafarroako zonalde batzuetan egitea euskaldun kopuruagatik beste batzuetan baino. Baina horregatik ez dugu herririk edo lekurik baztertzen, edo zeinek parte hartu nahi bali modu, parte hartu dezala noski baietz. Dinamika hau mundu guztiarentzat irekia dago eta alde horretatik Nafarroan gu saiatuko gara ahalik eta leku gehien honetan sartzen, Eta egondako herrietan zenolako erantzuna jaso duzue? Orokorrean oso ongi. Oso ongi, gero biztanleriaren arabera leku batzuetan jende gehiago gerturatzen da beste batzuetan baino, herri bakoitzak badu bere errealitatea, eta ulertzen dugu gainera orokorrean
galderari erantzunez, jendeak gogo eta ilusio handi zartu du dinamika, hutsune hori ez, euskaldunek euskara erabiltzaren hutsune horri erantzuten diolako dinamika honek, baina aldi berean ematen dizu aukera dinamika hau egokitzeko herri bakoitzaren errealitatera, ez? Orduan badakigu Nafarroaren kasuan herri bakoitzak baduela bere errealitatea, badira bailara batzuk herri txikietan eta oso sakabanatuta daudenetan antolatzen direla, orduan dinamika beste modu batez agian prestatu dezakete, hori guztia utziko genuke batzordearen esku, ez? Izan ere Euskaraldiaren aurkezpena egiten dugunean, helburu garrantzitsuena da pertsona talde bat elkartzea eta batzorde bat osatzea, hau guztia aurrera eraman ahal izateko, bestela nik ezingo nuke hori guztia egin, ez da topaguneko langileek ere. Eta, hori da pixkat garrantzitsuena, ez? Ilusio hori piztea eta hau aurrera eraman ahal izatea jakinda, herri bakoitzak bere errealitatera egokitu behar duela dinamika, eta, irekia dutela parte hartze hori nahi duten bezala egin ahal izateko. Ez da berdina erronkarin egitea edo Iruñan, ez? Eta apirilera arte egin dezakete inskribapena? Bai. Apirilaren 8an itxiko da herrien izen emate muga hori, Euskaraldia web orrialdean egin dezaketena, eskatzen diren datuak jarrita, izen eman dezakete. Eta, nik egia esan gomendatzen diet apirilaren 8a, baina lehenago izen ematea, formazio saioak egin nahi ditugulako ahobizi eta belarri prest tailerren bidez. Eta hori, antolatu beharra dugu, izen ematen malin badute aurretik primeran, ez? Orduan, hemendik animatu herritarrak batzeko eta taldetxo bat sortzen malin badute eskertuko genuke izen emate hori lehenago ematea, ez? Euskaraldia web orrialdean argibide guztiak daude eta erresa da. Gu beraiekin gainera gero behin izen eman da harremanetan jarriko gara noski. Eta laguntzeko gaude behar duten zen gauza. Orduan, behin inskribatutak zein da hurrengo urratsa? Lehen komentatu dugun moduan, lehenengo urratsa da aurkezpen hori egitea eta pixka bat plazaratzea herrian Euskaraldiaren dinamika, berri ematea zer den, nola egin behar den, horren berri eman, eta behin herritarrek parte hartzea erabakitzen baldin badute eta izen ematen baldin badute, bigarren bilera bat eginen genuke, adibidez Nafarroaren kasuan, pixka bat batzordearen nondik norakoak azaltzeko, zer den egin behar dutena, gidatu pixka bat jendea, nondik joan, zer egin, beraien errealitatea entzun, jakin nola egin dezaketen, ideiak proposatu, guk eskuragarri ditugun baliabide guzti horiek ere beraiei eman, eta harreman hori izango litzateke estua dinamika bukatu arte. Guztion hartan ere harremantzeko bilerak eginen ditugu, Nafarroaren kasuan, ez da izan soilik herri batek egiten duen dinamika zer isolatua, baizik eta denok elkartruke batean, hartu eman batean egotea eta elkarren berri izatea. Hori ere garrantzitsua iruditzen zaigu, batez ere herritarrek komentatu digutelako. Jakin dezakegu zer egiten ari diren beste herrietan edo nola eginen duten, oraintxe bertan hasieran gaude, baina hemen denborak aurrera egiten duen heinean, prozesuak aurrera eginen du eta garrantzitsua da jakitea zer egiten duten besteek ere. Batzorde eta euskaltzaleen topaguneaz aparte ere beste sustatzaile batzuk daude, ez? Bai, hori, arrateke izanen du badu informazio askoz ere gehiago, baina dinamika hau gizarteratu zen momentutik, hainbat sustatzaile ditugu euskalgintzako erakunde entitate pila bat, eragileak, Nafarroako gobernua, Eusko Jaurlaritza ere, hortxe daude sustatzen, batez ere bestela nien nintzateke hemen egonen. Eta, egia esan oso zabala da zerrenda, Euskaraldian agertzen dira sustatzaileak diren Euskara elkarte, erakunde, zerrenda luze bat.
ez dute norbait aipatu nahi, zeren bestela, beste utziko genituzke alde batera, eta denak dira garrantzitsuak, ez bere babesa eman dutelako. Eta webgunean daude ikusgai. Bai, hori da. Eta ze datak hartu behar dira kontutan orduan, hemendik aurrera? Oraintxe bertan garrantzitsuena izango litzateke, apirilaren 8ko data hori, izan ere hor bukatuko da herrien izen emate data hori, baina beti ere esanez eta animatuz herriei eta eskualde bailara bakoitzak nahi duen moduan eman dezake izena, kontutan hartzea data hori, eta gero, garrantzitsua da ere jakitea, irailean hasiko dela herritarren izen ematea, hau da, aho bizi edo belarri prest izan nahi dutenek, irailean eman beharko dute izena, eta gero, datu base bat eginen da horrekin, jakiteko pixkat zein den leku bakoitzeko egoera. Eta, gero datari garrantzitsuena, Euskaraldia 11 egun euskaraz, azaroaren 23tik abenduaren 3 eginen dela. Eta aurten ere honekin oso lanpetutak zaudeten arren, ere datorren urtean pentsatzen, ez? Bai, aurtengoarekin nahiko lan, beraz, hurrengo urteari begira, entitateek urratsak eman ditzaten proposatzen da, 2019 urteari begira, baina lehenago esan dizuan moduan, oraintxe bertan daukagun lana ez da gutxi, beraz, zentratu gaitezen orain Euskaraldian, 2018ko erronkarik handiena baita, eta momentuz honetan utziko ditugu gure indar guztiak. Orduan, nun izan dezakegu aurten egingo denaren berri? Nun izan dezakegu, esan dugun moduan herri gabiltza Euskaraldia aurkezten, ahalik eta leku gehienetara iristen saiatuko gara, baina hala ere herriren batera ez bagara iristen, egia da pixka bat zentralizatzen saiatzen garela, baiara baten kasuan, herri handienean edo jende gehien biltzen duen herrian egiten dugula, Nafarroan herri pila bat daude, beraz guztietara ezin gara iritsi. Bide horretatik informazio asko eskuratu daiteke, eta bestalde gurekin harremanetan jarri, edo Euskaraldia web orrialdean informazio guztia dago, eta hor eskuratu daiteke jakin nahi den guztia. Sare sozialik alduzue, ere? Bai. Interneten bilatzen baldin badugu, sarean hor informazio pila dago, eta egunetik egunera gauza gehiago egiten ari gara, hor komunikazio talde potente bat dago lan honen atzean, eta hortxe dabiltza gauza pila bat egiten, eta egunetik egunera baliabide berriak sortzen ari dira, herriei adibidez web orrialdean bere zatitxo bat eskaintzeko aukera ere izanen dute, eta gauza hauek pixka bat Euskaraldia gerturatzen doan einean argitaratuko ditugu, eta jakin dezaten gauza pila jarriko ditugula herrien eskura, beraiek ere bere protagonismoa izan dezaten. Izan ere, orain beraiek dira protagonistak, beraiek inskribatzeko epea delako, apirilaren 8 arte. Eta hemendik animatzen ditugu, ez? Bai, hori da, garrantzitsuena hori da, euskaldunak aktibatzea, berraktibatzea, erabilera hori sustatzea, animatzea dinamika honetan parte hartzera, guk lagunduko ditugula aldugun inean eta aldugun guztian. Eta hori gauza oso polita dela, mima handiz prestatzen ari garen proiektu bat da, eta besterik ez, mi esker zuri ere. Mi esker zuri Larraitz etortzeagatik. Ongi izan. Bai, baita zu ere.